Ongi etorri txerrendulariak.comera, berriro ere bueltan gaude, atxen pixkat hartuta gero pasaren astean, berriro ere martxan gauden, ez da lasterketei ez digagun utzi, azkeneko astea jaiak direla eta atxen pixkat hartu dugu, baina uda hemen dugu, eta guk jarraituko dugu gure martxan, betiko martxan, elkarrizketak izango dituzue aste honetan, baina noski lehenengo ere txerrendulariak websaioarekin ekingo diogu aste honetan, eta ja udan sartuak bete-betean gaudenez, udari buruz hitz egingo dugu eta txerrendulariek udan zer egiten duten jakin nahi dugu. Argi dago askok esango dutela txerrinen ibiltzen diela, baina guk jakin nahi dugu zer gehiago egiten duten bere denbora librean eta zertarako aprobetxatzen dute uda batzuk txerrinean ibiltzeko, baina beste asko beste hainbat gauza egiten dituzte. Baina lehenago ere guazen errepasatzera zer gertatu den Euskal Errepideetan azkeneko asteburu honetan. Asteburu honetan loinatz proba izan dugu Euskal Herriko errepideetan proba nagusia. Bertan, elite eta 23 urte zazpiko txerrendulariak ibili ziren, eta garaipena Pablo García Cajarruan Erregea taldeko txerrendularientzat izan zen. Bertan proba eroa izan zen, Espainia mailatik torritako hainbat txerrendulariekin, urte eta adina guztietakoak, eta benetan ziragarria, proba eroa, eta azkenean indartsuena irabazi zuen. Baina Euskal Herrian beste proba garrantzitsu bat izan dugu asteburu honetan, Bizkaiko itzulia. Euskal Herrian ospatzen den juniorren itzuli garrantzitsuena, bertan 4 egunetan eta 5 etapetan nazioarte mailako txerrendulari ugari egon ziren, baina baita ere Euskal Herritarrak ibili ziren lehian. Euskal Herritar bat nabarmentzeko Xabi Aranzolo, Naviga taldeko txerrendularia, bere denboraldi ona nabarmendu zen jarraitzen du. Xabik urte osoan zehar postu oso onak lortu ditu, pipa sarian, Bizkaiko rankingean lider dijoa, eta orain Bizkaiko itzulea iritzean oso emaitza onak lortu ditu, liderra izan da, eta hainbat etapetan aurrean ibili da. Baina berri bere eta Gipuzkoa klasikoan gertatu zen bezala atzerritarrak izan dira dominatzaileak, batez ere portugaldarrak eurak izan dira ia lasterketa osoa, batez ere bigarren zatia dominatu dutenak, eta bertako txerrendulari bat izan da garaien nagusia, baita ere hainbat etapa lortu dituzte, Antoni Morgadoren esku adibidez, eta garben nahi dugu ere frantziarrak tartean AG2R Citroën taldeko junior taldearekin dominatzaile ere izan direla eta zenbait etapa irabazi dituztela. Baina hortaz gain ere lasterketak izan ditugu bai Nafarroan, bai Gipuzkoan eta bai Araban Euskaldun txapelketarekin jarraituz mutilen Euskaldun txapelketan bertan berri bere Unai Iribar garai izan zen Oroko Santutegian, Gipuzkoan Mendaroko lasterketan juniorretan Unasistu eta izan zen Gipuzkoako txapelduna, eta kadeteek bi lasterketa izan dituzte asteburu honetan Gipuzkoan, bat Tolosan, bestea Oñatin, eta baita ere junior eta kadeteak Nafarroako txapelketa izan dute erlojuaren kontra taldeka. Eta gaurko gaiarekin joan baino lehen gogoratu nahi dugu Euskaldunak ditugula bai Frantziako Tourran, bai Italiako Giroan, bi lasterketetan Euskal taldeak eta Euskal txerrendulariak ditugu, momentuz etapa garaipenik ez, gutxienez gaur astelena dela, baina espero dugu geroz eta hurbilago egotea Euskal garaipen bat bi itzuli handi hauetan. Eta orain bai, guazen gaurko gaiarekin, eta gaurko gaia uda da, udan sartu gaude, bero ikaragarria dugu dagoeneko Euskal Herrian, batez ere Nafarroko Erribera eta Arabar Errioxan, baina ere kostaldean nabaritzen dugu, Kantauri isurialde famatuan ezetasunak komeriak ematen dizkigu, baina uda ez da bakarrik beroa, herriko jaiak dira, ondo pasatzeko unea oporraldia dira, eta txerrendulariok ere ondo aprobetxatzen badakigu. Horregatik txerrendularien gana jo dugu, eta jakin nahi dugu nola bat egiten duten euren kirol jarduna, eta txerrenean ibiltzea, putza eta forma zaintza, baina baita ere ondo pasatzea, eta bakoitzaren herriko jaietan edo alboko herriko edo urrutiko herrietan ondo pasatzea. Hau da txerrendularek esan digutena, ez da ikasgai onena izango, baina hau ere txerrenduarentzaren errealitatea da, beraz, gozatu ezazue. Zein da zure udako planteamendua? Bueno, bizikletan maila egoki bat hartzea, baila horitzeko erorikoan ondoren
enaiz ondo sentiu. Eta deskantzo bat izan genuen, da berriz hartzen hasieran uki genuen ritmo hori. Da, hauxe. Bueno, neuri asko guztetan jatu dan korrirutie, karrera asko atoz, agustu hilabete politxa da, karrera askokin, korreri soltar esaten duen moruen, da disfrutetan duten. Entrenatzea, deskantzatzea eta jatea, ez dago besterik. Txirrindularien bizitza horrela izan behar da, nire ustez. Azkenien guzti etxen jaku bizikletan ibiltxe orduen errezitzen da. Batxutan bai, baina ez da arazorik. Txirrindulan ibiltzea ez du bere zaina izematen, niri behintzat. Egira, nahiago dut, kalean busti, arrabolan egotea baino. Konfinamendu eta geroko ondorioa. Bai. Gudi, apurua gatxa izaten da untetie, kaladu urteti da hori dana. Baina, esforzu bat egin deba lortzegu biziketan nivela mantentzi, entrenamenduko ondo eitzi eta karreretan maila bat mantentzie. Koxin entrenau, da gero atzaldin apur bat deskantzau edo kalera urten apur bat lagunekin edo osteit. Orain udaran tope entrenatu astean zehar eta asteburuetan normalean karrera izaten da, así que ez dakit. Normalean tirada luzeak egiten disfrutatzen dugu bastante, taldean ateratzen eta beroarekin ez dago arazorik, así que ondo. Normalen aprobetxatzeu lagunekin eta geixio gatzeko, denba gehiago daola. Eta batzutan taberna jun, pare bat trago hartu edo, eta ya se la saioteko. El mejor plan ciclista es pillarse la cogorza, coger bicimad y volver a casa. Es el mejor plan ciclista que hay en Madrid. En bicimad hacéis kilómetros bastante perjudicados, ¿no? Claro, y de hecho, como tiene motorcillo, eso es una maravilla. Oso zaila da, Lagunek oso parranderu dira, eta askotan etxin gehatzen ez, baino kostata. Zer izango da zailago, sei aldiz Lierni jotzea edo berriro ere 6 arte parrandak itea. Gogorra uste gaurkoa, baina zailago berriro 6 arte parrandak itea zen. Martxa honetan ez dakit izango jan. Ze eskusa jarri izan dituzu ez entrenatzeko parrandaren ajeak dituzulako? Egite esan da ez dut, jarri peina. Buruko minekin baino erten nitet beti. Beti ertetzet. Peligroso ikustetenin karreteran ertetzea, mendikukin juten naiz. Karrerak irabazten bautxuzu, samurragoa izaten da ligetia, galdu eskero beste taktikan batzuk ibili bizeten die. Hori noberak jakitzen dau. Porque yo la farra me gusta, pero la farra entre semana y las carreras los fines, ¿no? Es así. Neguan, eguraldi txarragatik ez entrenatu edo udan parrandagatik ez entrenatu? Udan parrandagatik ez entrenatu. Esate gute elektrolabesan ez dela deuse irabazten. Igual biziketa gainien ez, baina biziketatik kanpo zer bai. Eta zein da taldeko parranda zale gehiena? Ez dakit, asko dauz, Igual beñat da gehiena. Bati asko mugitzen dauz. Aguntetu da, udan parrandarik ez da, temporadia amaitzen denanako lagatu eusplako gozak. Nolakoak dira txerrunarien parrandak? Parranda noain dela urtek ez naizela ateatzen. Ikasketak asko, denbora asko kentzen diate eta aurte, bukau arte parrandaik ez detingo. Besta egin, gu betiko martxan segitze dugu. Donostiarrek izete normalen inguru hortagu aldrebesak, gutxi ertetzeu eta gero ertetze benin, kristo nahi dituzte. Gu gure linean mantenitzea. Hondartzan soy showman. Eta parrandan? Bai dere. Zer da gogorrago gaur Lierni jotzea 6 aldiz edo orain COVID garaian 6 arte aguantatzea parrandan? Nik uste 6 arte bain dela asko ez nahitu dela teatzen festetan da. Hoxe. Juveniletan lagun batek probetxatu zuela karrera bat, inkluso juerga geratzeko. Bai, parrandan dano aldro beste, ni uste danai gustatzen zaigula, guk fama gehiago igual eukiko dugu, baina, danai ibiltzea hola. Kale artean bai, baina burukin. Burukin beti? Bai, beti ez, baina askotan. Hainbeste denbora bizilita gainen, harremanetan eta ligatzen egoteko denbora gutxi izatezu, ez? Azken holako hauzetako denboa ateatzea, usta ez egoneako denboa atea barra dago, eta azken denaiteko denboa dago. Txirrindulari goti bat izatea, hori ez dago dudarik. Intento de txirrindulari da, bai. Morena marka hori hain itxuxe izan da ligatzeko errazten aldu?
En sí ez, osea... Moreno marka ez da itxusia, bino, bai, adibidez, ondartzara edo jutetzeranean arraro gehatzen da, eta igual jendeak asko behiratzen dizu, eta behin baino gehiagotan galdetzen dizute, aber, zeba zaben besotik bera moreno eta besotik gora txuri-txuri. Karreatan zentratu goaz, eta, bueno, gauza horiek alde bat euzten saiatzea. Bueno, kaso itea beti da ondo azkenen. Beraz, zuri moreno markak jendea erakartzeko laguntza dizu? Onera ez, txarrera batzutan bai. Veniros a Madrid. Ciclismo no vais a tener, pero farra todo lo que queráis. Ya me ocupo yo. A ber, baina grabatzen ez benetan? Ah, bai. Baina YouTubeago?